dizut eta esango idazu gero zerbait zuzentzekoa bada. Bueno, Saura Eustarra eta enpresa administrazio eta zuzendaritzan lizentziatua Deustuko Unibertsitatean. Eta gero enpresa zuzendaritza ezagutza eta berrikuntzan doktoria Euskal Herriko Unibertsitatean. Bueno, bere ikerketaren ardatza, garapen ekonomikoa, errazten duten sareak eta kapital soziala aztertzea da. Bai ingurune formaletan, klusterrak, kontseilari bultzatuak, bai informaletan, familia, ikastetxeak, elkarteak, eta bar. Esan beharra daukat ere, aurkezpen hau prestatzeko, ba, esan dizkiaten gauzen, eta bilatu ditudan gauzak, eta bai epatzeko adala, Wikipedia, Euskaraz, badoala ere aurrera pausoak ematen. Eta ez dakitzen bat izlarien, ibilbideak bertan daudela Wikipedian euskeraz gaur egun interneten, eta bueno, uste dut aurrera pausua dela ere mundu mailan nazio artean daukagun presentzia dudokoa zuen, presentzia mai gainean jartzeko. Orduan, olako artikulo batzuk dauzka adibidez, Measuring Structural Social Capital in a Cluster Policy Network, bueno, orduan ikuspuntuak bai Euskal Herritik, Eibarko kasua bereziki, landu du 1896-tik 1985-era, eta bueno, olako lan desberdinak garatu ditu. Gaur egun Economics of Innovation and New Technology aldizkarirako kanpo ebaluatzailea dela, eta bueno, ikusi dut ere hizkuntzak euskara baino gehiago badakizkila, inglesa, frantsesa eta alemana, gazteleraz gain, noski. Orduan, ba, zorionak, hemezte hizkuntza ezagutzagatik eta eskerrik asko gaur ona etortzagatik. Orduan, bueno, 2019an ere egon zela Donostian eta Ibarko industriari buruzko historia kontatu zigun. Orduan, ba, errepikatzailea daukagu bere presentzia hemen, baina gaur, orduan, ba, hitz egingo digu Euskal Herriko bilakaera demografikoaren epeluzeko azterketari buruz, irakaspenak eta etorkizunari buruzko hausnarketa egingo du. Orduan, bueno, ordu erdiko denbora zeneukan, irabazi dugulako, hogei minutu lehen eta hamar gehiago, utziko dugu gero tartetxo bat, ez da bai da, galderak edo egin alizateko, bai? Orduan, bueno. Bale, bueno, kaixo, egun ondenoi. Nekien, zer dago, nire sarrera dago Wikipedian? Wikipedian nire izenarekin bilaketa egin da sarrera dago? Hori niretza berria da. Ez dituz zango zuria dagoenik, baina izlari askoren agaur bai. Bale, ni wikilari etako bat nahizan ez, ba, bueno, pozgarria bestena ez ezi, ba, norberaren berri ere ematea sare horrek. Bueno, ba esan da bezala aurkezpenak eginda, bueno, eskerren atala ezer baino lehen, ba, antolatzaile eskerrak, komite zientifikoari eskerrak, bertaratu zenetenei eskerrak, eta egunon, ba, Igor Etxabe Irurtegoiena, esan bezala ekonomialaria, historialari bezala ere aipatu naute, egia esan historian berziklatzen ari den norbait naiz, zen izatez, enpresen zuzendaritza eta administrazioa ikasitakoa naiz, gertatzen dena da, bueno, ba, EHUko ordezkapen zerrendetan hainbat sailetan ibili ostean, ba, ekonomia, historia ekonomikoa departamentuan amaitu nuela, eta orduan orain ari naiz pixka bat, atzera begira da horretan espezializatzen, eta historiaren, ba ez dakit, plazerra bizitzen ez, nik oso historia irakasle txarrak izan ditut, nire ibilbidean zehar, eta orain maite minutan auka historiak. Eta, bueno, bi irakasgai ematen ditut, berez nire lantokia ekonomia eta enpresa fakultatea da Donostian, baina gero gizarte antropologian, beste fakultate batean Donostian bertan gure sailak ematen duen populazio eta demografia irakasgaiaren arduraduna naiz, da honeko lau urte badira irakasgai horren irakasle naizela. Eta orduan, ba, demografia kontutan ere, pixkanaka hankaputetan sartzen ari naiz, eta egia esan hau ere, disiplina, bueno, ba, erakargarria suertatzen ari naiz, eta gaurko biltzarraren nondik norakoak ikusita, hor ikusi nuen, ez, demografiaren tzat, osnarketarako ate bat irekitzen zela, eta, bueno, ausartu nintzen, ez, ba, zerbait bidaltzera, batez ere guk irakasgaian egiten dugun horri lotuta. Historia demografikoaren nola egiteko azterketa bat egiten dugu, kronologikoki, industria aurreko
bueno, jendartetatik abiatuta, ba, gaur egunera arte, eta hor bazegoen, ba, nola baiteko enkaje bat edo, ba, gaur landu nahi den gaietako batekin, ez? Zehazki demografiarekin, eta gero, bueno, demografia ez ezik beste kontu batzuk ere aipatuko ditut. Eta, bueno, hori izan da pixka bat nire gaurko inspirazioa, ez? Bueno, nire proposamenaren titulua, beraz abiatzen da demografiaren epeluzeko ikerketa batetik, eta hortik, bueno, irakaspen batzuk nahi ditut atera, eta gero aurrera begirako kongresu hontan xede den, bueno, ba, gogoeta, osnarketa moduko bat edo egitera ausartuko naiz. Bueno, demografia, bueno, gizarte zientziak atalean besteen bat disiplinetan gertatzen den bezala, ba, noski, blaitzen da, bustitzen da besteen bat gizarte zientzien azterketarekin, besteak beste ekonomiarekin, ez? Ba, bueno, ekonomiaren zat, biztanleriaren egitura eta dinamika, benetan, bueno, informazio garrantzitsua dira, eta berdin demografiaren zat, ekonomia azterketa ere garrantzitsua da. Eta, ba, hortik ez, dator pixka bat nire ekarpena nioen bezala, hori, demografian enaiz aditua, baizik eta aritua, baina, bueno, badauka ez, demografia gorrelako, ba, ezaugarri bat, ba, nahiko divulgatiboa dena, egunerokotasunarekin lotuta dagoena, eta, bueno, deno gara pixka bat, gehiago lagutxego demografoak ez, eta, bueno, gure bizitzetan nola baite, bueno, eragina daukate, ba, demografiaren hiru hankek ez, alde batetik jaiotzek, eriotzek, eta bestetik, ba, migrazio mugimenduek. Gertatzen dena da, Euskal Herri mailan, paradoxikoki, demografia gorrelako, bueno, ba, garrantzia edo izan da, eta komunikabidetan, azken aldian, ba, gero eta gehiago entzuten den gauza bat izan da, ba, paradoxikoki konturatzen gara, ba, demografiaren inguruko gradu ikasketarik ez dela gaur gorko eskaintzen Euskal Herrian, gai honen inguruko irakasgai solte batzuk soilik ematen dira hainbat gradu ikasketetan, baina bere horretan ez dago demografak formatzeko, ba, ez dakite, ezik eta programarik edo ibilbiderik edo. Eta nioen bezala, demografia zaritzeko aditu asko ere ez gaude. Nik, bueno, anekdota bezala, demora daukat eta kontatuko dut, aurten gertatu zaidena maiatzean, ostiral Bazkalondoa etxera ninduan, eta bat batean EHUko prentsa arduraduna deitu zidan, astelen goizean, ETV bateko egunon Euskadi saioan sartuko oten nintzen, Eustatek publikatu berri zituen jaiotza tasa batzuen inguruko gogoeta bat egiteko. Eta nik esan nion, ni naiz demografoa, ni, bueno, ba, populazio eta demografia irakasgaiaren arduraduna naiz besterik, eta ez, baina beste inor ez daukagut, ez da gizera da gizera, bueno, bai ezko eman nuen, eta gerora hitz egin dut ez, bueno, ba, Marta Luxanekin, eta bueno, beste demografia ni baino eskarmentu gehiago daukaten beste batzuekin, eta halaxe esan zidan, ez, ba, ez dauela aparteko muskulo akademikorik, ba, demografiari buruz aritzeko, are gutxiago euskeraz, eta bueno, ba, bertigo pixka sentituta, ba, hortxe manuen arpegia, eta bueno, atera nintzen, ez? Eta gaur esango duan bezala, bueno, noski, kazetariak intzizkian galdera guztiak izan ziren, ba, komunikadetan gaur egun ezin egona sortzen duten hildokoak, ez? Jaiotza tasaren beherapena, horrek ekarditzaken gora berak, eta bat eta beste, eta bueno, nigero ikusiko zuen bezala, horri, ba, izartxo da asterisko moduko bat jarreko diot, ba, niretzako hausnarketak askoz ere sakonagoa izan behar duelako. Eta bukatzeko gero, bueno, ba, gaindegiak 2021 bateko ekainean idakidala bere, bueno, ba, ikerketa jarduera behintzat edo eten zuenetik, gerora ez dakit gorpu zena berriz ere gorputz bilakatu den ala balitz izugarrizko poz eramango nuke. Ze adibidez, aurkezpen hau prestatzeko hori ibili naiz, claro, Euskal Herria hiru unitate administratibo desberdinetan zatitu dagoenez, EAE-ko datua bildu behar dira, Nafarroko datua bildu behar dira, eta Bidasoaz bestaldeko, iparaldeko datuak bildu behar dira. Eta, klaro, gaindegiak egiten zuen ekarpenetako bat, zen, ba, guzti hori ja liserituta, murtxikatuta ematen zigula, ez, zazpi probintziago ikuspegi horrekin, eta, ba, benetan, gaindegiaren jarduna berriz ere bizi berritu bada, edo bizi berritzeko moduan bada, ba, bueno, ba, zer esanik ez, demografiari izugarrizko ekarpena egingo lioke, besteak beste, ba, beste batzuk ere jorratzen dituztela, baina demografian oso albiste ona izango litzateke zalantzari gabe. Bueno, zerrekin nator, beraz, nator, etorkizuneko, barkatu, iraganeko, peluzeko azterketa batekin, zeren demografian beste enbat jakintzarrotan bezala, bueno, ba, epe motzeko ikuspegia askotan trampati izan daiteke, eta datu batzuk, ba, momentu horretan biziren kointuraren araberako izan daitezke, eta beraz, askoz ere,
bueno, etorkizuneri begirako azterketa bat egiterakoan, bueno, azemat eta atzerago joan, beti ere, bueno, ba, trajektoria ibilbide horren ondino horakoak hobeto ikusi daitezke, ez? Orduan, ni planteatzen dudana da, epe luzeko perspektiba historikoan egindako azterketa demografiko bat, baina, 2023ko datuen argitan edo, hor nik, bueno, ba, proposamena prestatzeko azterketa bibliografiko moduko bat egin dut, eta egia da, noski baietz, Euskal Herrian demografia kontuei buruz publikatu dela, baina dokumentu asko ikusi ditut, bueno, ba, nahiko zaharkituak, eta beraz, bueno, ba, 2023ko edo gutxienik 21. mendeko ikuspegi hori pixka lausotuta daukatenak, eta beraz, nire proposamenak izango luke hori beste zutabe moduko bat, eta azkenik, bueno, ba, zazpi probintziak barnebiltzen dituen azterketa bat egitea dute asmo. Eta horretan oinarrituta, bueno, ba, irakaspen moduko batzuk ateratzea izango litzateke lehendabiziko helburua, eta gero horren gainean etorkizunari buruzko hausnarketa bat abiatzea. Bueno, galderak hain badaude, baina besterik gabe ja azterketarekin sartuko naiz, eta ikusiko duzunez galdera horiek pixkanaka erantzuten joango naiz. Bueno, metodologia esan da bezala, atzera begirada historiko batean oinarritzen da, udalerriko datuak jasota, datu zaparra dagotako dizuet orain, bueno, batzuk kuantitatiboa dira, beste batzuk kualitatiboak, saiatuko naiz gehiegi ez aspertzen, eta esan dakoa, iturri bilketa nahiko anitz egin behar izan dut, ba, bueno, ba, datuak horrelaxi daudelako biltegiratuta, ez? Bueno, ba, zer ikusten dugu atzera begira da horretan, ez? Bueno, nik hor esaten duen, berez, 18. mendetik bildu daitezke adibidez, iparaldeko datuak udalerrika lehenagotik daude eskura, bueno, EAN eta Nafarro garaian baino ez, baina bueno, grafikoetan ez zitzaizkidan datu guztiek sartzen, eta bueno, ba, hor adibidez, ekarri dizuet 1880-tik gaur egunera arte, bueno, 2020an amaitu dute grafikoa, ba, 10 urteko denbora tarteak izateagatik. Eta bueno, hor ikusten dugu biztaleren bilakaera, ez? Eta gero behan dauzkazue, bueno, ba, datuak, ez? Bueno, ba, gaur egun gutxi gora bera, 3,2 milioi pasatxo gara zazpi probintzietan, ena ez asko sartuko ez dauka denborarik probintzia bakoitzaren bilakaera aztertzeko, baina bueno, hor ikusten da adibidez, ba, hegoaldeko probintzietan, bereziki Bizkaia eta Gipuzkoan, ba, 60ko hamarkadatik aurrera izandako boom demografikoak izan zuen inpaktua, eta gero batez ere, azken hamarkadotan ez dira probintzia hauek hasten ari direnak, baizik eta orden honetan Lapurdi, Araba eta Nafarroa dira, 20. mendean azkunde demografiko haundiena daukatenak, ez? Datu horietan oinarrituta, bueno, urteko bat azbesteko azkundetasa batzuk kalkulatu ditut, berriz dioten nahi sartuko provintziaz provintzia, baina hor ikusten da, bueno, Bizkaia eta Gipuzkoan ba, goia jozutela datuek aurreko mendean, eta hor, bueno, hor legei kolore pixka bat iluna gauz ikusten den bezala, ba, batez ere orain, ez, Lapurdi eta Araba eta Nafarroak daukate, ez, hor, azkunde demografika hundiena, eta beraz, bueno, horrek deitzen dugu pixka bat arreta. Eta gero, bueno, guztizko datuari begiratuta, ba, noski, kolore horlegian nagusitzen da, eta horrek erakusten digu, ba horrek ikusi dugun bilakaera, ez? Ba, bueno, gero mugarria kalkulatuta dauzkat hemen, ez dakit punteroa hor daukat, bueno, ez daukat orain seinalatzeko modu, baina hor, laugarren taulan ikusten dituzue, pixka bat mugarriak, ez? Milioi bat izatera iritsi ginen, gutxora bera, 1900 urtean, 2 milioiko langa hori gainditu genuen 1965. urte inguruan, eta 20. mende honen astapenetan, ba, 3 milioi izatera iritsi ginen, ez? Eta beraz, aurrera begira, aurre ikusen batzuk egiterakoan, bueno, banik, bueno, bi estenatoki desberdin marraztu ditut, bat, 1880 eta 2022, hau da, nik hor grafikoan erakusten izuen epealdi osoko, bueno, ba, azkunde aintzat hartuko bagenu, ba, ateratzen zaigun datua da, urteko bat azbesteko azkundeta sametatua 0,87 dela, urteko. Eta beraz, azkunde erritmo hori etorkizunean konstante mantenduko balitz, horrek esan nahiko luke 4 milioiko langa gaindituko nukela 2046an, eta 5 milioiko langa aldiz, ba, 2062an, beraz, ez dakite, historia terminoetan hori izango litzateke bihar eta etzi, ez, nahiko etorkizun hurbilean. 21. mendeko azkunde demografikoa soilik kalkulatuko bagenu, ba, hor ateratzen zaidan bataz bestekoa txikiagoa da, 0,48 izango litzateke 7 probintzietakoa, guztizkoa, eta kaso horretan azkunde erritmoa, ba, motelagoa izaki, ba, bueno, ba, 4 milioi eta 5 milioiko langak, ba, pixkat beranduago
gaindituko genituzke, ba, 1977an eta 2014an urren ez urren, baina, bueno, honek bai erakusten diguna da, hori ba, ibilbide trajektoria hau jarraituz, bueno, ba, azkunde demografiko baten atarian egongo ginatekela beti ere, bueno, ba, supuesto hori erabiliz, ezta? Eta horrek, bueno, zer pentsatu eman beharko liguke, batez ere gero ja termino kualitatiboetan pixka gehiago sartuta, ba, izatez ja dagoeneko biztanlere dentsitatea oso altua dukaten provintzia batzuek ditugulako, besteak beste, ba, hor urdinez koloreztatuta daudena, bosgarren taulan, oso urbanizatuak dauden hirigune, metropoli batzuk ditugulako, ba, besteak beste, ba, Bizkaian eta Gasteizen izugarrizko populazio metaketa eragin dutenak, ez? Ba, Bilbo Handiaren inguruan eta hemen Gasteizen inguruan. Iruñaren kasuan, bueno, ba, pisua txikiagoa da, ba, lurralde handiago delako, baina Iruñerriak ere, ba, aparteko garrantzia hartzen du, eta gero, adibidez, ba, beste zerbait aipatzearren, Baiona Biarritzan Geluren pisua ez da inbestekoa, baina claro, hemen hiriguneak soilik hartu ditut, baina hirigune horien periferietan ere, ba, jende asko ari da biltzen eta, bueno, bizileku dute askok eta askok eta gaur egun garraio bideak, bueno, ba, hobetu direnez, ba, hainbatek, naiz eta metropoli hobetan lanez egin, ba, bueno, ba, gero metropolien inguruan egiten du bizitza eta lana, ez? Orduan, urbanizazio tasa nahiko altua ditu gaur gaurkoz eta gero, bueno, ba, elkarbizitza unitateen tamaina, ba, txikitzen ari da, ez? Teleatupe bakoitzeko pertsona kopurua, ba, lehen garai batean, ba, bosteko alen bazen, ba, gero eta txikiagoa da, eta gaur egun ja irutik bera dago, bueno, hegoaldeko datuak soilik dauzkat, iparaldekoak ez ditut lortu, baina, bueno, hori ere bada pixka datu esanguratsu bat, ez? Ba, gero eta bueno, pertsona gutxiago bizitela familia edo elkarbizitza unitatetan. Eta beraz, analisi honek zertara narama edo zer iradokitzen ditu. Bueno, ba, etorkizunari pixkat begiratzen hasitan, niretzat, bueno, ba, balibide natural finitua ditugun lurralde honetan, eta Euskal Herriari buruz ari naiz hizketan, noski munduak ere, bueno, egitura edo testu inguru berdina bizi du, baina esango nuke, bueno, ezin dugu azkunde demografiko betiriko batekin jarraitu, ez? Eta pixka bat, ma, gure prospekzio lan horretan, ma, demografiaren inguruan ere, ba, ba, buztu egin beharko dugu, eta, bueno, ba, gero esango da bezala, ba, ordenagailu kuantikoari hemen ere datu bat sartu beharko zaio, ez? Badakit gauza nahiko inpopularra dela, baina honi ere heldu behar zaio. Izan ere, bueno, ba, Malthusek duela 200 urte baino gehiago esan zuen bezala, ba, populazioaren auzia, bai, ba, balibide naturalekin oreka batean eraman beharreko zerbait da. Eta ez soilik berak iradokitzen zuen bezala per capita terminoetan, hau da, populazioa handituz, baliabideak ez baditugu erritmo berean handitzen, hau bakoitzeko baliabide gutxiago izango ditugu, eta hori zen pixkat berak industria aurreko garaia 1788an iradokitzen zuena, ez? Nien noa hainbeste hortik, baizik eta esatera nator, no, bai populazioa eta bai baliabide naturalak ezin ditugula esponentzialki, geometrikoki hazi, ze, bueno, ba, hor batez ere, ba, muga batzu ditugulako, ba, bi dimentsio horietan, ez? Bai populazioa daukenez eta gero Euskal Herri mailan eta berriz dio mundu mailan ere, ba, baliabide natural finituak ditugulako, ez? Eta hor askotan nik, ba, ez dakite, pixka provokatiboa da, eta ez hartu zentzu ertxian orain esatera ni joana, baina, bueno, gu badaukagu, ikaslekin askotan aipatzen dugun kasu xelebre bat Tikopia irlarena, hau Jared Diamondek 2005an idatzetako kolaps liburuan dator, eta bueno, hau da, ozeano barean galdutako irla bat, hor daukazu zirkulu bat emitartez adirazita, eta bueno, honek, bueno, ba, bertatik, irla horretatik abiatuta lehen, da biziko irla dauka 100 kilometro pasatxora, hau da, ozeano barean galduta dagoen irla bat da, iaia isolatuta, bueno, gaur egun noski industrializazioaren ondoren, bueno, ba, garatu diren garraio baliabidekin, ba, noski orain ja irlen arteko komunikazioa albidetzen da, baina, bueno, 3000 bat urtetan, Kristo aurretik abitatu zutenetik, ba, egonda, ba, iaia isolatuta, kanpoarekin inolako harremanik gabe, ez? Eta orduan bertako buruzegiek neurtuta zeukaten alde batetik irlaren azalera, 3 kilometro karratu pasatxokoa zena, eta beste alde batetik, ba, hor bizitza duin bat izateko irla horretan, zenbatekoa izan beharko lukeen populazio maksimoak, ez? Eta horrean 1200 pertsona inguruko langa jarreta zeukaten, bai? Eta hor da, nik iraoki nahiko nukeena da, pixkat buru jabetzaren eta gaur, bueno, ba, landu nahi den gai horren inguruan, ba, oso ariketa ona izan daitekela, ba, Euskal Herria, ez da, Kantauri itxasoan egozo irudikatu, ba, dagoen
irla isolatu bat izango balitz bezala, ez? Honekin ez du noski iradokin nahi, komunikatu gabe, isolatu ez, irla bat bizterik gabe, gian isolatu kontu hori kendu egin beharko nuke, irla bat. Baina bere buru askitasuna, bere ez, baliade naturalen erabilera eta ba, nolabait kontuan hartu beharko nuken lurralde bat bezala iradokin nahi dute Euskal Herria, ez? Etorkizuneko Euskal Herri hori. Eta beraz, ariketa hori egiteak bere horretan eskatzen digu, alde batetik Euskal Herriko populazioari buruzko neurri batzuk hartu behar ditugula, ez? Hori, ezin dugu hor nire datutan bezala, esponentzialki inolako mugari gabe azten utzi, ez? Esandakoa 2, 3, 4, 5 nolabait egin beharko du horrelako hausnarketa estrategiko bat eta esan, guk Euskal Herria ikusten dugu etorkizuneko populazio honekin, ez? Eta hori horrela izanik, edo horretara egokitzeko, noski esku hartu beharko da demografia dituen 3 zutabetan, ez? Alde batetik jaiotzetan, heriotzetan eta migrazioetan. Jaiotzei dagokienez, esan dakoa, ez? Gaurkoz topiko pronatalista eta neopoblazionistak ugari dauzkago komunikabidetan, batez ere, transizio demografikoa gertatu ostean, ja mendebaldeko hainbat herrialdetan, jaiotza tasak heriotza tasaren azpiti dauzkagulako eta horrek ezinegona sortzen duen sektoretan, bai? Eta gure buruari galdetu beharko genioke, ea ezinbestean jaiotza tasa igotzen jarraitu behar ote dugun, bai? Horren atzean zer dagoen, zer bultzatzen gaituen hori nolabait komunikabidetan etengabe entzutera. Eta gero, gurasotasunaren inguruan, ez dakit aurrak izatea, ea aukera den, eskubidea den, hor badago nahiko eztabaida eta horren baitan, ez dakit, diru laguntzak, gobernuaren esku hartzeak, nolako izan beharko luken. Bestalde batetik, heriotzen auzi ere hor dago, ez? Zahartze demografikoa egitate bat da, baina horrek ez liguke zaharren demonizazio batera eraman beharko, ez? Besteak beste, zaharren ekarpena izugarria delako, hainbat ikuspegitatik begiratuta, ikuspegi antropologikotik hasi eta gaur hemen biltzen gaituen arrazoi ekonomikotara iritsita, ez? Hori bai, adinen aurrera doazen hauen bizitza, noski duina izan beharko luke eta kalitatez bizi beharko lukete eta nolait bizitza itxaropenaren luzatze horrek eliguke heriotzaren inguruko gogoeta egitera urrundu behar, ez? Esan nahi dute, birpentsatu egin behar da zahartu behar, baina kalitatez eta bizi modu duin bat izateko zahartu beharko genuke, ez? Eta hor, noski medikalizazioari buruz egin beharko genuke edo hiltzeko beste modu batzuen inguruan, bai? Gero familia egiturak ere, dezentratu beharko lirateke, familia nuklear hori ez da dagoen aukera bakarra, eta baude beste hainbat proiektu, gero ondoren datorren zaintzarekin ere lotuta, ez dakit, buruan daukata direz, atxirikorda proiektu Osurbilen, ez dakit, zaharrak eta gazteak teliatupe berean elkartzeko ekimen horren inguruan, externalizazioa den zaintzarako gure lehendabiziko alternatiba, horra ez, hegoaldetik iparraldearen artean alderak eta eginda, nahiko kontu ezberdina ikusten dira, berreki Baionako Unibertsitateko lankide batekin hizketan, berak esaten zidan, hemen hegoaldean ikusten den Latinoamerikako jatorridun pertsona bat, gure adindun bat kalean paseatzen, hori fenomen hori bidazoa hegoaldeko zerbait da, hori iparraldean hainbeste ikustez esten zerbait da, orduan zer nolako bitartekoa daude iparraldean, hegoaldean, bai, hor nolabait, azterketa egin beharko genuke, ikusteko batean eta bestean zer nolako neurriak hartzen diren, ez? Eta bukatzeko migrazioei dagokionez, hau ere gaineko arantzatsua eta inpopularra, baina honi ere heldu beharra dago, ez? Alde batetik, emigrazioa eta emigrazioan, horratzean zer nolako arrazoi ekonomikoa daude, ez? Gaur egun zer nolako lan baldintzak eskaintzen dira Euskal Herrian, eta doazenak zergati doaz eta atozenak zergati datoz, ez? Eta gero, horren inguruan baitare, guk, Euskal Herriak ere, mendebaldeko beste materialde bezala, azter nolako praktika imperialistak, kolonialistak egin izan ditugu, ez? Eta egiten ditugu, orain, gure kontsumo ituretan erosten ditugu nahin bat osagaiekin, ez? Orduan, hor ere autokritika handia egin beharko genuke, azken finean, horrek neurri batean mugierazten dituelako hainbat eta hainbat lagun, ez? Bere bizilekua utzita eta, bizilekua leku aldatzera. Orduan, ez nator esatera ateitxi bertzaienik, noski zetz, baina hemen ere, nolabait, gogoeta bat egin beharko nukela,
Eta azken-azkenik esan, bueno, turismoaren kontuare ja arautzen hasteko garaia iritsi zaigula, ze bai, gastronomia eta ez dakiz zer da, bai, Euskal Herria oso leku erakargarria da, baina leku konkretu batzuetan turismoaren olatua ja gaine hartzen ari zaigu, eta hori ere nolabait zorrotzago arautzeko premiare ba, askok eta askok iritsi dela dagoeneko aldarrikatzen dute lau ezetara, ezta? Bueno, hori alde batetik, eta gaur beste alde batetik, baliabideen kontuare, ba, nik uste dut, mugatu behar dugula, ez hemen ez gehiagi sartuko, ze hainbat eta hainbat izlari datoz ondoren, ba, ni baino gehiago dakitenak kontu hauen inguruan, baina, bueno, ba, ura, bai geza, bai gazia, ez, lurra beraren ba, erabilera, ba, zi basoetatik eta industriak eta azpiegiturak, eta, bueno, ekonomiare hor noski tartean sartzen da, fauna eta flora, energia beraren erabilera edo horri lotutako mugikortasuna, ez? Guk egiten ditugun erosketak ba nondi datoz, bat eta beste, lanera noragoaz, aisialdian zer nolako ba ohiturak dauzkagu, ez? Noragoaz oporretara, autokarabanen kontua, bueno, horretaz ere luz eta zabale hitz egin daiteke, ez? Azkenaldian ba bogan jarreta dauden hainbat aisialdiko ba ez dakit oiturek edo joerek ba, zer nolako impactua daukaten eta hori jasangarria den edo ez etorkizunari begira. Eta, bueno, baliabide hauen erabileran baita ere sortzen diren ba, albo kalteak ere kontuan izan beharko lirateke, ba, zekutxa horatik eta zaborren kudeaketatik eta bar, ez? Bueno, orduan, amaitzeko, oinarrezko burujabetzaren auzia gaur hemen izpide daukagu, noski, kongresu honen edo biltzar honen bueno, hasierako mezuan esaten zen bezala horrek gainera badauzka beste bueno, ba, afera batzuk hor inguruan pixka bat hausnarketa horren beharra mai gainean gehiago jarri digutena, ba, bueno, munduaren gain populazioa dela, aldaketa klimatikoaren kontua dela, eta azken aldian lertutako gerrek ere, ba, bueno, ba, pixka bat oinarrezko burujabetza ez bakarrik ekonomiko, baizik eta, bueno, ba, sozial, energetiko, eta hor nik lapiko horretan bestein bat osagaire eta abizen ere sartuko nituzke, eta bide horretan, herri bezala gure txikian, ba, Oskarrek uste dute esaten zuela aste honetan, ez, erabakia guk ezpaitugu hartzen beste batzuk hartuko dituzte gure izenean. Orduan, ba, prospekzio estrategiko bat egin beharra dokau, bizio, ikuspegi bat finkatu, eta horren baitan, ba, bintzat, nora goazen, norabide bat markatu beharko genuke. Nik nire proposamen honetan planteatu dizuedana izan da, bueno, populazio eta baliabide naturalen arteko oreka hori mantendu beharko litzatekeela eta horiek eraginkortasun eskudeatu beharko genituzkeela. Nik eraginkortasunari buruz nire ikasle hitz egiten didanean esaten diet, bueno, bi modu daudela ulertzeko, eraginkorra izateko bi modu daude, balitzateke bitarteko berdinekin output edo emaitza handiagoak lortzea edo beste litzateke emaitza berdina lortzeko bitarteko gutxiago erabiltzea, ez? Eta ni pixka bat bigarren honetan jarriko nuke bueno, nire marka edo azpimarra, ez? Hor dago txikira, ez? Dagoeneko daukagun aberastasun eta bizitza kalitatea mantentzeko, ba, nola egin dezakegu, ba, hori bitarteko gutxiago erabilita eta aldelarik bitarteko horiek hemendik Euskal Herritik bertatik sortuta, ez? Horretarako behar beharrezko ikusten dut demografiari lotutako mitoak edo aurrez egia uste diren ideia hori guztiak behintzat zalantzan jartzea eta gero ba, bueno, baliabide naturalen erabilera horretan ba, kontsumismo basati zentzugabe horren atzaparretatik ba, ies egitea. Eta horrek noski beste askotan bezala norbanakotik hastea eskatzen du, baina noski ba, komunitatean sortzen diren saretze artikulazio guzti horiek ere berebiziko garrantzia daukate, eta noski irakunden partetik ere haize alde badaukagu, ba, horrek ere mesede egin dizaiguke aurrera begira. Besterik gabe, eskerrik asko.